Arratsaldeon, Arratsaldeon. mila esker aurkezpen honetara etortzeagatik. Gaur arratsaldean hemen azalpenak ematen egongo gera Maialen Markaida, Udabarnetegitako bigarren arduraduna, Juanmi Bravo, Udabarnetegitako irakasle eskarmentaduna, eta ni neu Alba Iukar, Udabarnetegitako arduraduna. Bueno, hasingo gera. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Hemen beko aldean baduzu eskutxo bat, edozein momentutan zalantzaren bat edo badukazue eskutxoa zapaldu eta hitza emango dizuet, eta bestela bukatzerakoan ere, egongo da tartetxo bat, bazuen zalantzak eta galderak botatzeko. Bai? Hemen eskutxoaren ondoan izango duzue beste ikonotxo bat, eta da presentazio bat jarriko dugu aurkezpenarekin laguntzeko, eta hori ikusi nahi baduzue guk azalpena egin bitartean, hori sakatu behar duzue, eta ikusten joango zarete gu azaltzen goazena. Bai? Momentu honetan jartzen du familia barnetegia eta argazkitxo bat dago, eta hasingo garenez aurrera emango diot. Bueno, zer da barnetegia? Barnetegia da euskara ikasteko edo hobetzeko egonaldi trinko bat. Barnetegira etortzen bazarete, egun osoan zehar, euskaraz hitz egiten arituko zarete, bai klasetan, ekintza desberdinetan, aisialdian, otorduetan, 24 orduz euskaraz biziko zarete, bai? Eta barnetegiaren helburu nagusienetariko bat da, zuek euskara giro naturalean eta intentsiboago batean praktikatu ahal izatea. Gure familia barnetegia adunan kokatu dugu. Zergatik aduna? Normalean barnetegiak kokatzen ditugun herriak izaten dira herri euskaldunak. Zuek, lehen esan dudan moduan, 24 orduz euskaraz hitz egin ahal izateko, ogia erostea zoaztenean, tabernara zoaztenean, udaletxeko norbaitekin topatzen zaretenean eta gurtzen duzuenean, euskaraz komunikatu ahal izateko, bai? Hemen argazkian adunako liza eta aterpetxea ikus ditzakegu, eta ikusten ez dena, baino kontatuko dizuedana da, adunan dela oso oinezkoentzat da dena. Ez dago inolako, ez daude kotxeak, ez dago errepiderik inguru hortan, bai? Haurrak joan daitezke aterpetxetik frontoira, frontoitik eskolara, eta inolako arazorik ez dute izango, edo ez dago inolako peligrorik esango genuke, bai? Gure barnetegiak 11 egun ditu, astelehen batean sartzen zarete, eta ostiral batean bukatzen duzue, erdiko asteburua barne dago, eta nik uste, printzipioz, esan dudala, esan nahi nuela. Bale, aterpetxea erakutsiko dizuegu pixka bat, horrela gainetik, Juanmiri eskatuko diot gero laguntza, gelen inguruan eta jatetxearen inguruan zerbait gehiago kontatu nahi badezu, esan lasai, bai? Aterpetxean denek elkarrekin bazkalduko duzue, hor eskubiko argazkian ikus dezakezuen bezala jangela ikusten dugu, eta hor gosariak eta gosari bazkari eta afariak egingo dituzue denak elkarrekin, bai irakasle, begirale eta seme-alabak, bai? Eta, horri buruz esan nahi nizuen, bertako arduraduna edo oso malgua dela eta asko laguntzen digula intolerantziekin, dieta desberdinekin, intentzioa badaukazue barnetegira juteko, baino alergiarik baduzue edo zerbait berezia jan behar baduzue, baina ez dagoela inolako arazorik, dieta pixka bat zuei egokitzeko, bai? Gero hemen erakutsi nahi dizkizuet, gela baten eredua eta komuna, bai? Gelaren eredua erakutsi nahi dizuegu, zuek pixka bat ideia bat egiteko, literak daudela, hemen ezkerraldean ikus daiteken bezala, eta gero hemen badoela banakako oheak baita ere, bai? Hor familia bakoitzak bere eremua edo badu, familiaka edo kokatzen zarete, eta badago gela bat baino gehiago. Hau adibide bat da, eta Juanmiri eskatuko diot beste gelak nolakoak diren azaltzea.
Bale, arratsaldeon, bueno, hori da gela ertaina, normalean gurasoekin erabiltzen ditugunak dira hori baino handiagoa den beste bat, eta hori. Eta eskaera bereziren bat eta arrazoitua aldin badago be gela individuala, bestelako ezaugarriak demagun, esan dezagun ezaugarriak edo bereziak dituzten familia jaso alizateko eta bar. Baina, normalean gelarik handiena erabiltzen dugu, baita hau ere. Hau ikusten baduzue, da pixka bat ez teiatua dauka bajutxu, polita da, baina, ez da igual bestea erosoagoa da. Vale? Ohe azpian egoten dira, armairu moduko batzuk, beste gelan, horretaz aparte, goiti berako armairuak egoten dira, eta ez bakarrik horizontal horiek, baina, kontuan hartu behar da, aterpe bat dela, eta orduan, erosotasunak badaude, baina, ez gehiegizkoak. Hori behargi dago. Txukuntasun oso handia egoten da, eta inoiz ez dugu inongo garbitasunarekin eta olakorik, ni behintzat egon nahi zen bitartean, eta egon nahi zain batetan, ez dugu inongo arazorik izan, komunak eta guztiz konpletoak dira, dutxak soberan daude, eta baita komuneko kazolak, eta lababuak, eta en fin, denetarik. Badago beste ezaugarri on bat, eta da, gehienetan, aterpetxe publiko bat izan arren, eta beste gela batzuk egon arren, bertako jabeak, gure egoera linguistikoaz jabetuta edo, aterpetxea itxi egiten duela. Hau da, ez gara egoten bestelako bezeroekin. Eta hori, txalogarria izatez gain, oso lagungarria da gure erronka linguistikoari hobeto eusteko, ez? Ez egotea nolabaiteko kontaminazio akustikorik edo linguistikorik. Ulertzen didazu, ez da? Orduan, gelei dagokien ez hori dago. Gelak daude, komunak daude, gero daukagu erdian olako, hol moduko bat, zein aprobetxatzen dugun gauza ezberdinak egiteko, adibidez zine gauak, umeekin, gauean egiten dugolako espazio eroso bat, sofa handi badago eta gero koltsonetak ipintzen ditugu, eta telebista baten bidez, umeak hor euskarazko hainbat kontu ikusten dituzte gauez, pixka bat pila hori, gorputzak eta joan daitezen lasaitzen. Eta hori dago, gela eta komunen erdian. Eta hori izaten da, gela eta komunen ingurukoari dagokiona. Ados. Nik baldintzak, zeintzu dira baldintzak familia barnetegira etorri alizateko. B2 edo C1 mailako ikaslea izatea, helduen kasuan 18 urtetik 89 urtetara, eta aurren kasuan 4 urtetik 12 urtera, bai? Eta aurrak eskolan D ereduan egon behar dute matrikulatuta. Eta gero hemen jartzen du 80 ordu, ikastaro honek 80 orduko iraupena daukalako. Ados. Maialen, lagunduko didazu barnetegien helburuekin? Bai, apuntetxo bat, 80 ordu dira guztira emango diren eskola orduak. Barnetegiaren helburuak. Batetik, euskara familian erabiltzea sustatzea. Badakigu zein zaila den, etxean erdaraz egiteko ohitura dagoenean hori aldatzea. Ez oso hurbileko jendearekin hizkuntza ohiturak aldatzea oso zaila da. Orduan, barnetegian aldaketa hori naturaltasunez egin daiteke eta ez bapatean egun batetik bestera eta oso modu bortitzean, ez? Orduan, batetik hori. Bestetik, gurasoen hizkuntza gaitasuna hobetzea. Oso lotuta daude, ezagutza eta erabilera. Zenbat eta hobeto ezagutu hizkuntza, orduan eta seguruago sentituko gara erabiltzeko eta hitz egiteko, orduan ezagutza maila hobetzea, baita umeen kasuan ere, garrantzitsua da. Aurren euskararekiko motivazioa handitzea. Aurrentzat, euskara askotan da eskolari lotutako hizkuntza. Ez da jolasa, ez da
lagunekin parkean egote, agian bai, baina batzuetan motivazio hori gabe ez daukagu hitz egiteko nahirik, eta orduan barnetegietan hizkuntzak beste leku bat hartzen du, eta dena euskaraz egingo dutenez konturatuko dira, euskaraz ere ondo pasatu dezakezula, ez? Familia osoak elkarrekin ikastea, honek ere motivazioan izugarri laguntzen du. Ez da gauza bera, sentitzea helburu hori zurea bakarrik dela edo taldean egitea, eta talde hori zure familia baldin bada, are hobeto. Horrez gain euskaraz bizitzeko ohitura sendotzea, horrek aurreko guztiak hartuko lituzke bere baitan, eta amaitzeko harreman sare euskaldunak sortzea. Batzuetan gogoa bai, ezagutza bai, baina ez daukagun horekin hitz egin, edo gure lagun artea ez da euskalduna, gure herria, tabernaria, okina, eta orduan lagun euskaldunak edo harreman euskaldunak sortzen baditugu, barnetegian gerora haiekin topaketak edo asteburu pasak edo dena delakoak antolatu ahal izango ditugu, eta orduan erabilera horretan jarraitu. Beraz, hauek lirateke gutxi gara berak helburuak. Naiz eta gero nork bere helburuak dituen. Eskerrik asko, Maialen. Bale, jarraituko dugu adunako familia barnetegian nolakoa den egun bat azaltzen. Juanmi, lagunduko diguzu hontan? Nere hitza da orduan? Bai, ez? Bale. Bai, zure hitza da. Bale. Hor ikusten duzu bezala, astelehenetik larun batera jartzen du, eta ez astelehenetik ostiralera, hartzen dugulako larun bat egun normaltzat, hartzen dugu klaseari dagokionez. Bai? Orduan, gutxi gora bera, gero batzuetan antolaketa kontuengatik ordu laurden gora, ordu laurden bera, baina hauek dira gutxi gora berako ordutegiak, bale? Bederatzietatik ordu bat erdiak arte eskolan aritzen gara, horrek esan nahi du, bai, bi irakasle izaten gara normalean, batak ematen du lehenengo txanda eta besteak bigarrena, bederatzietatik 11etara izaten da lehenengo txanda, atxedentxo bat egiten dugu, eta gero bigarrena, 11:30 ordu bat erdiak arte. Gu eskolan gauden bitartean, umeak monitore talde batekin, begirale talde batekin aritzen dira, edozein udalekutan aritzen diren bezala. Egia da, udalekuetan taldeak oso handiak dira, eta adinari dagokionez oso homogeneoak, eta gurean alrebez, gurean talde txikia izaten da, 15, 14, 16, 18 ume asko jota, gutxi gora bera, eta adinez berdinetakoak. Orduan, hori aldez aurretik dakigunez, eta guztia prestatzen dugunez aldez aurretik, begiraleek prestatzen dituzten dinamikak, dinamika horiek bat egin behar dute egoera horrekin, ez? Eta klasean, berdin, klasean ere egia da, askotan maila ez oso homogeneoak izaten ditugula, baina, alde batetik esperientzia handia daukagulako honetan, eta bestetik jendearen helburua 100% ez bada ere, 189an, mintzamena lantzea da, eta familian euskarak lekua handiagoa izaten denez helburua, horrek asko laguntzen du alde horretatik. Eta horre ematen da oso hartu eman, aberatsa, gehien dakitenek gutxien dakitenei erakusten, eta azkenean mintzamenean oinarritutako ez osorik, baina mintzamenean oinarritutako eta helburu horrekin klaseak dira, beraz alde horretatik jendean desde luego nahiko pozik egoten da. Klase nahiko dinamikoak izaten direlako, eta jendean nahiko divertitzen dalako klasean. Eta hori izaten da, goizean zehar. Gero arratzaldetan, 4:00-6:00 jartzen du eskolak, eta 8:00-7:00
tailerrak deitzen dioguna. Bi zati horiek ere, izaten dituzte batzuetan aldaketak. Egunaren arabera, helburuaren arabera eta gure programaren arabera. Bai? Baina, eskola denean, bi ordu horietan, berriro, bazkalduta gero eta atxeden txiki bat egin ostean, bueltatzen gara eskolara gurasoekin eta umeak bueltatzen dira monitoreekin. Baina, askotan, urrengo zati hori, 6etatik 7 dagoen zati hori tailerra deitzen dana, non guraso eta umeok eta danok elkartu behar garen batzuetan, ez du ematen ordubeteko ikusi nahi dugun hori, apur bat urrunago dagolako, merezi dabelako, ez du ematen ordubete horrekin, eta egiten duguna da, arratsaldeko bi zati horiek uztartu, eta familian pasatu. Gurasoek hau asko eskertzen dute, baita umeek ere. Azkenean da, ordubete horrek daukan aberaztasun hori, zabaltu egiten dugu gehiago, eta horrek ematen digu aukera gauza gehiago egiteko. Azkenean, ordubetean, bertan egin behar duzu dena, ezin duzu txango txikirik egin, ez dakit nongo baserria ezagutu, edo hor inguruan bizi den harri jasotzailea, edo dana dalako, ez? Eta orduan, bi zati horiek uztartuta, hori lortzen dugu, eta gaur egun egia esan, gure programazioan, egun askotan hori egiten dugu. Arratsaldeko zatia uztartu, hau da, tailerra deitzen den hori uztartu, eta, elkarrekin pasatu zati hori. Gero dago, zer gehiago dugu, eta gero, igandeak agertzen da, aparte, igandetako programazioa ezberdina delako, lehen albak esan duen bezala, bakarrik tartean gelditzen zaigun igande hori dugu, igande horri, egun librea deitzen diogu, naiz eta zati bat, goizeko zatian klasea ematen dugun. Orduan egiten da gutxi gora bera goizeko zati hori klasean, eta gero zati horretatik aurrera normalean familiei, familia bakoitzeko gelditzen diren, aita, ama, tio, amama, lagunak, txakurrak, katuak eta barrekoak etortzen zaizkie, barnetegira, eta egun librea komi artean denez, afal ordura arte, txangoren bat egiten dute familian aparte, eta euskal barnetegiko eremu horretatik normalean irten egiten dira. Gaber arte, gauean, afal orduan, biltzen gara berriro danak. Gutxi gora bera ze orduan afaltzen duzu, Normalean 8:30 afaltzen dugu. Hori izaten da ordutigrik normalena, bai. Zergatik, kontuan hartu behar dalako ume txikiak egoten direla, beti, ez asko, baina bizpairu egon dabe, 4, 5, 6 urtekoak, hori, komeni izaten da, bederatziak eta laurdenetan bukatu, eta pixka bat, jeitxiera hori, ez, ematen az dadin, edo zine gaua egin 9:30, edo, bakoitza bere dutxak, edo dena delakoak familian, 10:30 aldera normalen esaten dugu geletara eta, ezin dela zaratarik atela, geletan, eta nahiz eta, gero gurasoak igual kanpoan geratu tragotxo bat hartzen lasai, terraza zoragarria dugu adunan, eta, erlajatzeko momentua ere bada gurasoentzat, umeako era joan ostean. Osan, no. Hemen jarri ditugu urrengo pantailan, urrengo diapositiban. Diapositiban ahaztu egin zaigu aipatzea astean behin txangoa egiten duzuela. Nahi baduzu oraingo irudiak aprobetxatuta bide batez Juan izuk kontatu nora egin izan dituzuen txangoak eta? Esan duzun bezala jartzen zuen astelehenetik larun batera, baina egia da, bi aste hartzen duen barnetegi honetan, bi egun osoko irteerak egiten ditugula. Normalen pixkateki distantzia bat hor, egoten da, lehenengoa ostiral batean egiten da, lehenengo ostiralean eta bigarrena astea azken aldera gutxi gora bera, eta egun osoko
horrek esan nahi du, gozalduta gero kanpoan ematen dugula eguna. Aterpeak prestatzen digu Baskaria piknikerara edo zein tokitara eraman alizateko, eta, aprobetxatzen dugu alde batetik, adunak kokatuta dagoen bezala, egun batean kostara joaten gara, normalean Zumaia, Getaria, Zarautz inguru hori ezagutzera, eta bestetik, aduna Tolosan egonik, Tolosaldea ezagutzen dugu. Adibidez, hor ikusten duzuen argazki hori, Topik museoarena dela, hori, museoa da, Europan dagoen txontxongilo museorik garrantzitsuena da, eta, oso egokia umeek bizitatu alizateko. Ikusten dan moduan, artista zena ere ateratzeko aukera ematen dizu, eta, holako gauzak egiten ditugu. Aprobetxatzen dugu herriek, hor inguruko herriek dituzten, aberastasuna, kultura eta barrekoa, ezagutzeko eta gozatzeko haietaz, ez? Eskumako aldiz, monitorekin eta umeek egindako ekintza bat da. Hori da, askotan galdetzen digute zer diren tailerrak, ez? Ze motatako tailerrak edo ze esan nahi du tailerra eukitzea eskolak eta gero? Hori da, ez, tailerra burura bakoitzari gauza bat, ez, etor dakiok, ez? Berez tailerra hartu genuena ikan hitz modura, baina, izan daiteke tailer tipiko bat, hau da, familian, demagun, ez dakit, paperezko itxasontzi handi bat egitea, adibidez, hau eskulanekin eta lotutako tailer bat izan daiteke joko edo dinamika bat, guk prestatutakoa, familien artean eta giroa sortzeko eta gero praktika onak eta, eta bestelakoak ere umeek ikas ditzaten, holako jokoren bat, dinamika bat izan daiteke, izan daiteke txangoren bat, txango hurbileko txangoa, esan nahi dut, ez nahazteko gauza bat da egun osoko txangoa, eta gero beste gauza bat da, adibidez, han bertan dauden baso ederrak eta aprobetxatuz, ibilbide bat egitea. Adunan konkretuki Sagasti piloa dago, Sagarren herria, deitzen dio jendeak, eta 200 biztanle inguru 200 pasatxo euki arren, bi sagardotegi dago, 100 pertsonako sagardotegi bat. Orduan, holakoak, ez, sagardotegia bisitatu aldugu, zera mendibuelta txiki bat eman, aurrekoan adibideziaz, bertan bizi den Leturia, Tapia eta Leturia trikitilarien pandelo jolea, bertan bizi da, eta, idatzitako azken liburuaren, hitzalditxo bat eman zigun, bi zatitan, lehenengo zatia pixkat, pedagogikoagoa edo umeekin eta ikusteko nola jotzen zen panderoa, eta gero ja umeek alde egin zuten, eta gurasoak gelditu ziren, bestelakoak entzuten, ez? Osea, denetariko gauzak egiten ditugu. Beti ere, ordu terdi, bi ordu terdiko, zera, ez? Minutu kopuru horretan sartu behar den zerbait izan behar da. Ados, ikusteet nahiko argi gelditu dela, jarraitu egingo dugu orduan aurrera. Nik aurtengo eskaintza azalduko dizuet pixka bat, aurten 2 txanda ditugu, bata uztailaren 20tik uztailaren 31ra, eta bigarren bat abuztuaren 3tik 14ra. Tokia lehen esan dugun moduan aduna izango da, eta prezioa helduentzat 654 euro, eta aurrentzat 480 euro. Hori da aurtengo eskaintza. Eta, hemen utziko izkizuegu testigantza batzuk, baina orain momentua da, etorri zaretenok, zalantza, galderak eta botatzeko. Bitartean hor testigantza dauzkaztu eta nahi duenak irakurri ditzake, baina oso interesgarria izango litzateke ez zuen zalantzak erantzun ahal izatea. Kaixo, Ester. Kaixo.
Kaixo, arratsaldeon, ez dakit, Ester horrek hitz egin behar duen edo ez? Maider, utziko dizugu zuri bitartean. Esan zuk eta gero Esterren galdera erantzungo dugu. Bai. Barkatu txatean idatzi du agian. Vale. Baina esan, gero erantzungo diogu, lasai. Nik bi zalantza dut, Euskaltegira hurbildu da interesa duen baten bat, eta orduan bi galdera egin dizkigu. Ustut badia Juan Mik erantzun duela, ongi ulertu badut, orduan logelak partekatzen dira, ezta? Igual bi familia logela bat, gutxi gora bera. Dena bakoitzaren espazioarekin. Bueno, a ver, logela... arabera. Vale, hitz egingo dut? Bai, Juan. Vale, berez daude bi edo hiru logela, vale? Bueno, eta gehiago, lehen esan ez dudana da, ze uste dut hori berdin zaizuela, eta da lantaldea osatzen dugu, 4 pertsonak, 2 irakasle, eta 2 monitore. Horiek normalean egoten gara beste gela batean. Baina urtearen arabera, bueno, batzutan be hori, partekatu ditugula, gela horiek ere. Baina, berez eta normaltasun baten barruan, familia normal batek konpartituko luke, partekatuko luke gela beste guztiekin. Vale? Egia da, lekua soberan egoten denez, orduan, jakina, jendea familiaka jartzen da, ez? Goiko beko eta ondoan dagoen beste oea, familia honek hartzen du, beste alboan beste familia batek, baina guztiak egoten dira gela berean, bale? Hori, 22ko gela normalean. Jende asko aldi badago, demagun dagoela, ume eta gurasoen artean daudela, imaginatu, 35 pertsona. Orduan ja, egiten duguna da, familia horiek banatu 22ko eta 15ko geletan. Egon daitezen apur bat erosoago. Ze, klaro, lehen esan duan bezala, hau ez da 4 izarreko hotela, eta hori jendeak jakin behar du, aterpe batera joaten zara, eta prezioa begiratzea baino, edo prezioari erreparatzea baino ez dago, ze ez, gauza asko dago ordaintzeko, zerbitzu handia ematen dugulako, eta prezioa ez da inaltu, hau da, aterpe bat da, eta orduan egia da, logelak printzipioz partekatu behar dala. Baina, inoiz gertatu zaigu, gauza ezaugarri bereziak dituzten pertsona batzuen dako, gela bat dagoenez, gela hori erabili behar izatea, baina bakarrik oso egoera berezietan erabiltzen dugu. Osongi, bai, imaginatzen nuen, eskerrik asko. Beste galdera bat zen, baina ja argitu duzue, ea beste talderen bat egonen zen aterpean momentu horretan, batez ere hizkuntzaren gati, baina ja Juan Mi azaldu duzu, saiatzen garela zaintzen euskara izatea bertako hizkuntza eta horregatik besteak beste zagola jende gehiagorik osongi. Eta bestetik, ikusten naiz Kristinak ere antzeko galdera bat duela, 4 urtetik aurrera da, suposatut, HH bat egin duten edo egiten ari den umeak direla, ezta? Zan nahi dute hori da. Parkatu gota. Egia da aurten eskaera bat baino gehiago izan dugula 3 urteko aurrentzat. Eta momentu hontan ez dakigu erantzuna, oraintxe jasotzen ari gehalako eskakizun desberdinak, eta elkartu bar gara eta adostu bar dugu ea posible izango den edo ez. Behin erabakita, hau ez da gure erabakia, Maialenen eta Bion erabakia bakarrik, begiralekin ere hitzen behar da, eta pixka bat dena antolatu beharko litzateke, berrantolatu, eta orduan buelta bat eman behar diogu honi, eta behin erabaki hartuta daukagunean, jakinaraziko geniztueke, adibidez, Kristina gero utzi dazu telefonoa edo jarri zureken harremanetan, eta zalantza hau luzatu duten bestekin ere harremanetan jarriko nintzateke. Bai. Juan Mi, aurrera, bai. Jarri mikrofonoa, Juan Mi, mesedez. Nire urteetako esperientziaren poderioz edo, inoiz izan dugu, zuek arduradun izan aurretik, baina gogoratzen dut irizpide bat egoten zala orduan eta zan, umeren bat
3 urteko edo muga horretan egon ezkero onartuko zala beste umeren bat, osea, familiako beste ume bat egon ezkero. Bai, familia bat etortzen baldin bada, demagun 3 umerekin, eta hirugarrenak 3 urte, baldin badu, pues, onartzen da, edo, bueno, momentu hartan bentsat, pare bat urtez tokatu zitzaidan onako egoera bat, onartu zen horregaitik. Baina, bueno, nik uste dut, Albak esan duen bezala, aztertu behar da egoera, hitz egin behar da monitorekin eta baita ere familiarekin eta kontuan hartu. Baina, bueno, horrelakoetan gogoratzen dut jokatu genuela horrela, baina hori, baldin eta beste seme alaba batekin bazetorren familia hori. Ados, eskertza izut informazioa hori ere kontutan izango dugu eta esandakoa. Behin erabaki hartuta jakinaraziko dizuegu. Bai, galdera bat egin du. Barnetegi bitartean hitzordu medikua daukat. Umea barnetegian gera daiteke, ni medikuaren gana joaten naizen bitartean. Joamizuk erantzuna ez du? Bai, bueno, askotan gertatzen dio lakoak. Bai, edo inkluso barnetegian egonda, ume batek ezagit, edo hortz apurtu duela, edo buruko mina duela, eta olakoetan medikuarenera joan beharra egoten da, ez? Normalean nahiko malgu eta nahiko esaten dana gaztelera sentido komunekin, ez? Jokatzen dugu. Hau da, familia barnetegia da familia osatutako barnetegia, baina lehena Albak esan du pixka bat, ez? Familia handi bat osatzen saiatzen gara. Orduan, ordu batzuetako kontua izan da, ez dago inongo arazorik ume hori zaintzeko edo ume horiek zaintzeko. Bai, horretarako gaude besteok ere, eta, denon artean, normalean modu kolektiboan egonda, ez dago inongo arazorik. Gainera, askotan, klase ordutegi barruan tokatzen dira horrelakoak, hau da, goizeko 9:00-etatik arratsaldeko ordu bat erdiak arte, orduan tarte horretan umeak egoten dira gurasorik gabe monitorekin eta konturatu ere ez dira egiten. Zentzu horretan ez da egoten inongo arazorik. Ester. Osondo, eskerrik asko egin du. Ez dakit, beste zalantzarik, norbaitek. Orain bururatzen ez bazaizue eta etorkizunean zerbait bururatzen bazaizue, gure telefonoetara dei dezakezue, baita e-posta erabili eta egunean bertan erantzuten dizuegu, beraz, edozein zalantza, idatzi lasai. Eskerrak eman nahi dizkizuet Maialen Markaida laguntzagatik, Juanmi, noski, zure laguntzagatik, eta etorri zareten guztiei mila esker eta laster arte. Eskerrik asko. Aio. Agur. Agur, agur.